Nola aldatu zen sondikako trena eta horrela? Komartxo? Sondikako trena. Bai, non dietorten zan? Bai. Lesamati. Lesamati? Lesamati. Urtetan un lesaman. Gero, Zamudio. Bai. Astintze. Derio. Larrondo. Ola. Bai. La Ola. Sondikera zain joaten orduen. Bakarrik olara. Bakarrik olara. Ola. Matiko eta Bilbo. Eta mungia? Mungia ez, gero mugiti etortzen zan beste bat. Baina sondikara. Ez, urtetan un Mugin, Zabalondo, Artabakarra, Gaztañagaz, Sondikan, Olan esan lotuten, Matiko eta Bilbao. Kalzadak, Maionako eskaileratara. Ciudad Jardín orduan izeten zan Matiko. Matiko izeten zan goien. Ciudad Jardín esan izeten. Matiko eta gero Bilbo. Egoten zan Begoñara egoten dizen eskailera? Bai. Hor egoten zan estazioa. Eta pasatzen zen barreratik, ez? Barrera hori. Sondiken barrerak, bai, egoten zan estazioa sondiken daunekuen noi Goirierdiko plazea. Bai. Hor egoten zan estazioa. Eta gero hori mugikorako, mugiti etorten zan, eta holan esan lotuten. Okiten genunean, 14 urte, eta 80 arteikoa. Eta egoten zan tren goizian bat eta gauean beste bat. Tren gehiago zen noten gure txikerrak izan garina. Bai egoten zien nintzen. Nik egoten nintzen, nik orten nintzen. Lanean, egoten zan, tren bat, goizeko 6etan. Gero, 6:30. Gero, 8 eta marrean. Gutxi 8 eta marrean joaten nintzen zan Bilbora, edo 8:30. Gero egoten zan beste bat, 11 eta ordubiek eta marrean. Ez dien egoten horre trena paino, 5 guztien edo 6. Eta gero, 3:30, 7 eta 9. Izeten zan akabukoa. Bilboti urtetan nun eta Lesamaraino. Izeten zan. Bilbon urten eta Lesamaraino. Eta mugikoak urtetan eudien 10 minutu lela edo atzera. Eta holan ezien lotuten orduen. Eta gero hasi zien holan lotuten trenak. Mugikoak bai. Eta gero noiz aldatu zuten orain dagoen trenan? Oin dauna, nik ez daitxe urte izango zan. Zenbete urtekeko deu. Eta además izeten zan ordu makinea, iketzeko makineak. Iten zen un fu, eta dana ateagaz. Dana karboiagaz? Bai, karboa esaten dauen guk iketza esaten genuen. Bai, Ikatza. Bai, eta zeuden tren tipikoa horiek? Tren txeloa, orduan izeten zan trena, joaten zan bagoiak, han bendejak, batzerritarra pendejak salduten Bilbora. Eta egoten zan justo, filato bat, zerean, eskaileratan, bajatuik eran, hori Begoñeko eskaileratan, aziten dizenak hemen, hori da Plaza de los Auxiliares, izeten zan, oin da Plaza Navarra edo, bai orduan izeten zan Plaza de los Auxiliares. Eta aziten zan trena, eta egoten zanan filoto bat, eta pagetu iten berzan filatoa, Bilbora sartuteko bendejakatz. Bilbokoak eze, Zebat etorten zan hemen arkotxe daulekuen oin botata dago baserri, zeuz grabetan? Bai. Baserri beta hor arkotxe zen zan, eta hori zen zan eranbio. Eta horko amama joaten zan eta zanon, eranbio Bilbao, eranbio zan Bilbao, eta zeudien paketan filatoa. Eta han paketan dien filatoan, berdure saldueteko plazan, Riberako plazan. Joaten zi. Y había clases, había primera. Bai, egoten zan primera, trenean, bagoia, primerakoa. Clase primera? Clase primera eta clase tercera. No, segunda. O sea, primerakoak izeten zan butakak. Los asientos eran de madera. ¿Habéis estado en el geltoki? Bai. Euskera ziten dauzen, zera. Baina nik ez dakit euskera iten egun modun, o sea, que para decir burradas Los asientos eran de madera.
Bai. Los de segunda, o los de normal. Los normal, eta besteak itxeten zan butakak. Butakak. Berdeak, además, akoltxote, bai, apurtute danak eta Bueno, zela. da igual. Eta kobretan edin karuak, atrena. Eta bileteak izaten ziren horretariko bileteak, eta gero umeak jolastuten edien biletatara. Eta zeuden gizon horiek egiten zutela kartelekin klik, Bai. eta horrela? Bai, Zulatzen zuten. pikabiletez etorten zan. Eta remisadorea eta espatzen duen okiten multea. Zenbat euroko multea? Euro zan eskoten, peseta. 5 peseta edo lan izango ziren. Realak bai. Bai, errealak ega. Txakurrandi. Txakurrandi eta txakutxikerra egoten zan. Trenean? 10 zentimu, 5 zentimu. Trenean egoten zen... Takila, egoten zan takila. Eta bai. takilean, egoten zan, holan deun modun takilea. Hor egoten zan, holan bentanillo bat. Eta esaten zen duen, Alezama, a Bilbao, a Deriora, eta da nekule. Ida y vuelta. Ide y vuelta. Ida Ida edo edo ide y egoten vuelta. zame bai asterako, pase bat. Pase bat. Orain bakarrik dago bida. Bai. Bai, Eta hogeita... gero, jaten zinak... Bueno, bai, dekozu barik eta karretan duzu bagoian barik. egoten ziren. Bendekak ebateko bagoiak, eta jentea, eta gero trena itzeten zan, kotxea, eta gero egoten zan, holan kanpoan, gauze bat zelan izaten zan adiri. Han joaten zan askotan. Montakargas. Ez. Joaten zarenean el tren txutxu bestak zuzeran daun. Nik egon nazer nozonoz, el tren txutxu donostikoan. Eta egoten da zer bat, plataforma bat modun, eta han joaten zabe bai askotan Bilbora. Eta holan ezin sartu, jentea atean dana. Bai. Eta barrue, sartuteko modun jentea. Sartu eta zapaldu danari eta holan itziten oskuen salduten, ostean holan ezin sartu trenera. Eta trena orduan esan izen iketzeskoan? Bai, izan dutzitan hori iketzeskoa. Iketzesko trena zeten zala.